café para volver a ser. Ai, ama, kafea, bai, kafia, ze gauza eharra, Bueno, hemen txe, beltza, txukuna, baina ni hortxe gelditzen naiz. Egia esan, kafia, bai, arabika, o robusta, o espezia aromak, frutuenak, laguntza bihardet. Ainoa, etorri mesedez. Bai, honea, laguntza bihardet. Bueno, kafe hau, ikusten dut oso suabia dela, oso erraz edatekua, baina bai azidotasuna pixkate zitrikua notatzen jako, eta gero bere karamelo, vainilla, nota horre, baina bai azukere, ilun hori bai notatzen da hori tostau pixkate, notatzen dut da kafe bat, oso edangarria eta oso erraz edaten dana azkenian. Ona, eta azukrea orduan harrapatzen diozu bota jotena, Ez? Etxantxazala. Azukre ze karamelizatu badakan hori, ez da? Hori da, azkenean kafia tostatzen dugun prozesu hortan bai, dultze puntu horrek sortzen ditugu, ez? Eta karamelizazio hori sortzen da kafearen tostatzen. Guzukaldatzen deunian, bai, dauz gauza, ez da, karameluan edo batea, ez da? Maiarreko reakzio horrek begertatzen die kafean, eta bai ogietan. Ogietan dian da, hori da, guantxu-itxu jateatzen hori, hori falta zaio karamelo hori jateatzea, ez da? Ona, bueno, hemen gurekin Ainoa, batzuk ezagutuko zu, zeatik erreportai mordo bat inditugu guretzako. Guretzako Euskal Herrian dagoen adituena da kafian inguruan, barista zeate, ez da? Bai, barista esango leuke, eta bai katatzaile, tostatzaile, bueno, edo zer gauza etortzen dana, aurrein bier. Bueno, eta Gasteizen daudenak, zer sorte dakaen zuan egotia, ez da gertu golako kafe eharrak probatzeko, eta gaur gu gaude sortez, honea etorri alako, eta elkarrekin ingo deun errez eta berezila, azpizuna, tiramisu erara, ikusiko zue, eta aldi beria kafiak inibiliko gaur eta bera, ez da? Asko nahi dugu ikasi, baina kontuatze geha, zeo zentun den bakoitzen, Giota gehioak izuta kontuatzea gutxio dakiula, ez da? Hori beti pasatzen da. Beti pasatzea, ez da? Bai, edo zer gauzakin, gero eta gehiago jakin nahi baldin badugu, gero ikusten dugu, irikiten dala lehenko. Berriro behazibina zerotik, ez? Eta, bueno, horrek dauko, bere puntu positiboa bai kafia munduan, inoiz ezarela gelditzen. Gozatzen garraitzeko, ez da? Zerbait berri eta hori da gehien gustatzen jatena. Adi launa gaur gurekin, Ainoa, oian guren, Try Coffee Roastersetik etorri berria, eta asko ikasiko dugu kafian inguruan. Bai. Bueno, launak eta Ainoa, garatuko dizuet pausuz, nondik nue biliko gehan, txerria azpizuna hau egiteko garaian. Da esan dizuten bezala, izangoa, txerria azpizuna tiramisuakin. Berezila, ez da? Zeatikan izangoa tiramisuakin, kafia dakaulako, mascarponia dakau eta kakaoare bai. Eta ingo deuna da, txerria azpizuna, iriki, behin irikita dakaunean, barrun, irugi arras hartuko diu, berriz eitxiko deu, moztuko ditugu disko antzeko batzuk, oiek, palilloa jarriko jau gero, zutan jartzen deunean ez irikitzeko, baino, ontzen lagako deu, ingo deu kafetxo bat, kafe solubliakin, botako jo azukre pixkat, pipermina, baratzuria, hemen erromerua, eta ingo deuna da, gero pusketa horiek bertan ontzen jarri. Gero, bertatik anatean, sartaian prejituko ditugu, eta bertako sukuari bai botatzen jungo geha. Eta gero hori lagunduko deu patata batekin, dakala mascarponia eta txokolate pixkat. Orduan, patata ingo deuna da egozi, gero zuritu, zanpatu sardezkakin, mascarponia gehitu, gatza eta piperran puntua jarri, eta gero kakaoa botako jau. Orduan, patata berezi hori jarriko deula ungarri, txerri berezi honen onduan. Eta horregatikan tiramisurara ditzen zaio. Eta gero ordazkau frutu lehorrak, bai pinazik, anakardok eta pistatxuak, hori perexil pixkatekin, behin tostatuta gero, egingo jo karamelo pixkatateare bai, morteron zanpatuko ditugu olio eta perexil pixkatekin, eta hori gainetik botatzeko erabiliko dugu. Ados? Itxura ona. Itxura ona. Martxan jarri behar dugu. Martxan jartzeko, behitu, hemendikan beharko ditut bi baratzuri ale. Zurituta eta txikituta, bale?
txikituta zelan, nahi dozu? Txiki da. Aldezun txikina. Vale. Hor lontzen jarriko dugu nasketakin batea, eta zu Vale. txikitu, eta gero bertara botako ditugu, bale? Oso ondo. Bueno, eskerrik asko tortegatik, egia esan ohore bada, zera hor Bai. telebistatzean ikuste zaitugu, eta egia esan zurekin beti ikasten gaude, eta zenbat dakizun. Bai, azkenian... Notatzea gaina gustatzen zaizula. Azkenian, atara bitxu beti tema ezberdina pixkat zeuei emateko gauza interesgarrixak, Ze ezagutzeko kafe pixkarrixak. bereziak turkua bestia, ze gauza berezin diziguzu. Azkenean nire esperientziak bebai ekartzen ditut bideoetara bebai. Azkenean ni Turkian 5 aldiz edo egonaz Istanbulen, laguna ditxutan, eta bueno, azkenean beraien pixkat eta ni oso kuriosoa iruditza jaten, ez? Eta bueno, iruditza jaten prozesu on bat zala erakusteko. Claro, zuretzako kurioso balin bada, kafe munduan zabiltzala, imaginatu guretzako, gu txundituta gehatu ginen, ope, hau da kafiak eten dianak. Eta egia esan, leku bakoitzian bereziak, era berezitakoa, baino bakoitza bere ikutuakin, ez da? Hori da, azkenean kultura oso handixa dau, ez bakarrik daukaguna hemen, baina baizik eta beste herrialde batzutan bereien kultura dauk, eta hori ulertuen behar da, bai, ez? Italiarrak, edo Latinoamerikan daukaten filtroko edateko kultura, bai, iparraldean, Europan, eta baina italiarre, por ejemplo, bere ristreto erararako daria daukate, orduan bakotxa dauka, bere punto kultura hori, ez, eta, bueno, importantea da, bakotxa, ezagutzia, ulertzea, zergatik da horrela, eta bere berezitasunak ateratzea kafetatik, bai. Hori beharra da, ez berezitasuna atatitu zuen, da hori nire bai ardo pixka da ber, ni azkenian gozo hori izan da, baina ardua probatu, eta bat honek ez dakize, eta frutu lehorra, eta frutu gorrik, eta hori ere bai garatu inbiarra, ikasi inbiarra, ez da? Azkenian katatzen dugunean ez da egun batetik bestera ikasten nola atara notak, ez? Azkenean da, ikasi egin behar da, beste katatzaile batzuen gandik, bai katatu asko, bai ez bakarrik kafea katatu, baizik eta aroma ezberdinak usaindu eta gure memorian sartu, batez ere, katatzerakoan nota horrek oso askar ataratzeko, ez? Eta azkenean denbora asko behar da. Eta ere bai, nik uste dut kata horiekin, ez dakit, baina produktu desberdinakin aurrian, bai, ez da, desberdintasuna da, niko behintzat ikaset, honeiz estilan lehiaketan batian eta gaztan are bai, odolkin are bai, eta zupratzen zunean, odolkin, eharra dago, bai, kanela puntxua, ganixan puntua, baina gero paren jartzizki zuenian, bata, bestia, eta orduan aztezea pixkak jo... Diferentziak. Bai. Azkenean gu katatzen dugunean, ezin dugu katatu bat, eta gero urrengoko gunean beste gauza bat. Ezin duzu konparatu bai gauza bat bestea, ez da momentu bera. Segun ze giru, segun ze momentu, segun zenekin zauden azkenean gauzak desberdinak. Hori da, esperientzia, sensorial hori ez da bakarrik finkatzen daukatalako tasa bat, baizik eta da, ze musika daukadan, ambientea, zeinekin hauen katatzen, zeinekin hauen kafe bat hartzen. Hoi asko pasatzea, adibidez, ardua daztatzea jute zenean, bodega baten beti hona dago, Bodegan, ardu hona, eta mindek eotxea matezu, ez da berdina, bodegan zauden giro batian, jai giruan, lagun giruan, bodegerua, kopatik, beak esplikatzen guztia, eta azkenean beste erabatia da, ez da? Kafea berdina, baina, bueno, hola ikasten da, geho, pixkanaka, eta geho goxatzen jutezea, ez da? Hori da. Kafia berdin, bale, eta... Try Coffee Roaster, azteko eta behin, ondo esate alde, nola esatea ondo, hauskatzen hemen eriak eukitzen ditut eta, Berez, Try Coffee Roaster da, baina, bueno, askok badakigu, Trike ingeleseti datorrela eta batzutan kostatu egite zaigula pixkat pronunziatzea, baina berdin dutzo... Trike, eta zer nahi du esan zehazki? Ingeleseko hitz hau esan nahi da trizikloa. Vale. Hone dauka bere, historia, ez? Nerekin lan egiten duena Honorio Garzia, bera azizan proiektuarekin, Gasteizen, joan zan plaza batera, bere bizikleta eta bizikletaren atzean bere kafetera gorputza jarri zuen, eta bertan azizan bere marka ezagutarazten Gasteizko biztanleei. Eta pixkat hortiz etorren kontua ez, eta ordan esazen, nik gure dotzatik pini izen badaukana relazioa, bizikleta edo horrelako... Trizilua, behak indako gota. Bale. Eta gainera gure dotzateman pixkat ingelesetik datorren hitz bat, ez? Eta pixkat, hori.
horrela sortu zen beran. Eta, badakigu Gasteizen daola, baina jendeak jakiteko zehazki nun dago Gasteizen kokatuta. Gasteizen kokatutagaz, Salburua zonan, hau daukagu parke oso importantea bertan, jende asko joaten den ibiltzera, naturarekin kontaktuan ibiltzera, eta bueno, hor gaz, como posizionauta oso estrategiko, jendea bueltatxo bat ematerakoan, kafetxo hon bat hartzeko beba gure kafetegia. Leku ehar batean, leku lase batean, kafetxo ehar batean. Ondo. Eta, bertan, zeizkentzen dezu zehazki, badakit, kafek eta txabi altzitu zuela, gero pentsate jatetxetako, tabernetako, baina bertan ebai jendeak juten da daztatzea, eta zer da ematen dezuen zerbitzua bertan? Bai, gu bertan, egunerokotasunean, astelehenetik ostiralera da, denda bat gure kafeak erosteko, daztatzeko kafetegi alboan daukagu, baina gero baita ere egiten ditugu hilean behin kata tailerrak, edo etxean nola erabili gailu ezberdinak erakusten ditugu, horrelako tailerrak egiten ditugu ere, eta baita profesionalentzako kurtsoak ere montatzen ditugu gure tostadoran. Ona. Eta gure tostadoran esatezunean zehatikan, hori azkenian obradore bada, ez da? Horreak kafea berde iristen da, ez da? Hori da, gurera kafea berdean iristen da, eta gu prozesatu egiten dugu. Lehen da bizikoz, analizatu behar da kafe berdea. Nola datorren, garbi dator, kalitatea, baina gero pasatu behar gara tostatzera kafe hori. Eta bertan dakoagu gure tostadora txikia, eta gero ja katatzen ditugu, tostatu ditugun kafe guztiak, ea gustoko zaigun gure tueste punto hori edo hobetu behar den. Eta horra didez egiztez gaizizue, lau kafe mota eta lau kafe mota, o lau grano, esango genuke, kafeanak eta hortikan kafe desberdin modo bat ateatituzue, o zenbat hasi o grano desberdin etortez zaizkizue? Bueno, hor, guri gustatzen zaiguna da pixka deskubritzea jatorri ezberdinak. Ez badakigu mundu osoan ez dela kultibatzen kafea, ez? Ekuatoretik oso gertu den dauden herrialdeetan kultibatzen da eta klimagatik. Orduan guri gustatzen zaigu deskubritzea kafeak, Afrikako kafeak, Latinoamerikako kafeak, bai Asiako kafeak, ze oso famatu egin direla, Indonesia, Sumatra bezala. Pixkat, gustatzen zaigu toki ezberdinetako kafeak ekartzea. Eta kafe bat hor, animali bate jaten duna, eta jandagio kaka iten duna, eta kaka hori jasotagio, eta eundoko, kiston karestinetako dala, ez da? Azkenean, marketing bezala, marketinga da, ez da? Edo berezia da. Euki izan dezu kafe hori? Kaka usainekin etortzea, ez? Azkenean, zer gertatzen da, kafe guztia kontsumitu ahal izateko fermentatu egin behar dira. Ja, kakaoak inbezela, ez da? Hori da, berdina. Bai kakaoa, bai ardaua, badanak, ez? Eta egia esan, Indonesian dagoen kultura hori, kopiluak, hau da, animali honek jaten ditu geriza, kafe gerizak, egia esan, hasiera batean, famatu egin baino lehena, animali honek selekzionatzen zituzten geriza oberenak. Eta garre jangoitu gainea, mardultasun berezienian, eta jangoitu ondo daudenean, ez da? Horrek berez merezi du. Baina, orain gertatu da, dana marketing bezala, dana turismoa bezala, dana handitu egin da, eta orain animali honei ematen die gerizak ez selekzionatuak. Ja, ematen dioe, bai, ikulu batean jaten emango bazien bezala, eta ja ez du beak aukeratzen. Hori da. Orduan ja ez da lehen bezain selektua esaten exotiko hori da. Baina, bueno, jende asko badauka buruan hori, eta joaten denean horrelako tokietara, gure dau probatzia eta normala iruditzen azkenean. Baina, bueno, nigandi kalitatez ez da hain kalitate handiko kafe bat. Zeren ez dago kalitatea oso ondo... Kalitatea nun zaintzen du gehiena, o alde bateko eta bestekoa desberdinak dira. Oso bezango zenun probatuta badakizu gutxi gara bera nun guaden ez dezu. Jatorria orain fermentatzeko prozesokin ez da hain erraza jakitea ze jatorritati datorren. Baina nik badakit nola detektatu kalitate handia duen edo ez, edo ze kalitatekin gabiltzan tratatzen momentuan, ez? Hori azkenean ni katatzaia naiz, eta azkenean katatzaia taratzen dudanean zertifikazioa, aseguratu behar dira, ni dakidala diferentziatzen kafe komertzial bat, espezialitateko kafe batekin.
Eta azkenean kalitatea nola lortzen dugu, ez da bakarrik tostatzaile bezala ondo tostatzen jakitzea edo ondo preparatzen jakitzea. Ondo aukeratzen. Hori be bai da importantea, baina lehen da biziko fasea da jatorrian, gauzak ondo egitea. Sukaldari bate bezala, gaina hori beti izatea, nahi gaita gaina asko erakutsi zigun. Zugaldezu produktu ona erosi eta txarra atea. Jatetxe baten. Baina zuk ezin dezu produktu txarra erosi eta ona atea. Berdin izaten dugu. Bai, no? Antzeko zerbait. Hori da, azkenean kafe hon bat estropea baldugu ez dakigulako nola ondo preparatu, ez? Eta berriz be, arrebez, kafe txar batetik edo kafe eskaz batetik gauza hon bat ataratzea, gu soluzionatzen du azukarillo bat edo bi botatzen. Oita. Txarra honean bat, eta oso txarra honean bi. Eta oindiokan ez gara hain kritiko bihurtu, igual gero eta gehiago hasi gara, baina oindiokan ez gara hain kritiko bihurtu, hori esaten, kafe hau ez dago ondo atera. Beste bat idazu, ez? Eta pixkat hori falta jaku, punto hori... Hori ematen du, eta askotan, jutezea leku berdinea, kafe berdina daka, makina berdina dago, gaina berak birrintzen du, prensatu txiki bat bakarrik eman behar dio, eta gero ere baite moran, baina desberdina, ateatzeizu, segun zenek ateatzeizun. Azkenean, kafetegi batean, kafeteraren atzean dagoen pertsona hori formatu egon behar da. Eta azkenean gero automatizazioak bai badaude, prensatzeko danok pixu berarekin, gramo berak botatzeko ere portara, baina, klaro, azkenean beti joaten baldin bagara, pixka gehiago, pixka gutxiago orain. Orain, indar gehiago gero indar gutxiago orain. Desberdinetakoa. Desberdina da. Orduan, askotan gertatzen zaigu, pertsona hau dagoenean, bai hartzen dut kafea. Baina beste lankidea baldin badago, beste zozer hartuko, baina kafea ez. Eta hori gertatzen da, eta hori da pena bat, azkenean, ez? Zeren eta hor, zabitzen alortzen da, kliente gutxiago, gero eta gutxiago, ez? Jakituria falta daleako, edo formazio puntu hori, ez? Bueno, nola zoaz horrekin? Ni ustot daukadala, ja. Oso ondo, txiki indezu, ezin hobe dago. Nik hemen azpizuna izartu dio tirugilarra barruan, paparra kasu hontan, eta inbiar deuna da, guain, kafia itean nikoa eta bildurrakin nago. Zure onduan, hemen solublia inbiar dut. Ni normal ingo nuke bolatera, hau irekiten astear dijoan baino ez da irekin, bero dago, bertara bota eta hor txutxuko nuke. Bai, eta mezklau ingo dugu, eta naztu ingo dugu pixkat. Disolbiruteko. Vale, botako dugu, bertara orduan. Hau sekulein aldezu kafia. Baratzu jakin. Ez. Eta kurioso nau. Bai, hori ingo dugu, kafia, baratzu jakin, azukriakin ere ez zuiten, ez da? Bueno, batzutan bai. Beitu, postreren bat egin behar baldin badu kafearekin, hau da, tiramisu bat baina dultzia, bai. Orduan bai. Eta pipermina ere bai. Pikantiak badaude, kafe pikantiak? Beitzu, daugot esperientzia bat. Ez da inona, baina kuriosua, lehendo da biziko esperientzia jatorrian Kolombian. Joan ginen katatzera kafe batzukan kooperatiba batera. Eta beraiek zabiltzaten itzen prozesu esperimentalak. Eta prestatu guzkuen mai bat kafeak dastatzeko. Eta azkena, ni bigarrena ni joan katatzen eta derrepentitxo zurrupatu eta derrepente dana erretatu dugu. Ostra da. Bueno, egun hortatik, azkeneko egunen arte, estarria erreta, txarto, eta zaukan txilekin infusionatuta. Eta guge esaten baina, eta ze merkatutarako zabiltzate horrelako kafeak egiten, estatu batuetan dauz itxututa horrelako kafeekin. Eta nizan, igual, okel bat infusionatzeko eta maseratzeko, perfecto. Baina hola hartzeko... Abixatu zizuen, abixatu gabe gainek endoko sustua, ez da? Ni abixatuko basostien, ez dut probatzen, porque pikantearekin ez dut tolerantzia handirik ez, eta orduan digo, ostras, bai. Bueno, merkatu batzutarako, bai, baina... Gaur bota dio, zatik anarea gilai batzu ja, pipermina,
eta azukre eta kafe pixkat, ea gaurkoa nola teatzen da. Bueno, hemen txe, desente aurreatu deu, ikusi zu azpizuna martxan dakaula, guan ningotena da ni behitu, hemen jarriko ditut txukun, ontzi hontan, eta behin hemen dazkatela, botako eta gainea, eta ja hor jakeldituko dira, ontzen. Eta, hau ontzen dakaula, patatak egosten dazkau, ingo deuna da, erreportai bat ikustea jungo gea, bale? Eta jungo gea, Amaia Eliasen gana. Berekin beti ikasten gaude, eta gaurkoan, badator, mai gainetako material desberdinekin. Guazen bertara, eta guantxen gaude bueltan. Hau ja, indala kafia, bertara botako eten, horrelaxe, infusionatzen. Bale? Goztiotena bota da, gatza eta piperra. Guantxe botako jo gatza, eta piperra ere bai. Guantxe geha bueltan. Eguardion Joseba, ezautzen hauzte, Amaia naiz, Amaia Estudioko barne diseinatzaile eta gaurko hontan ez gaude askotin. Gaude hoi hartzunen da etorri gea, Kosentinoa, ikusteko bazukaldeko entzimeratako ze aukera azkedun. Dakizten bezala zukaldien entzimeri protagonismoa handi hartzeu. Gaina, ni naiz oso zalie islak eta olako zena. Orduan, karo, pieza handi zen doble. Eta hasiera baten, importantzi emango xau estetiki, baina gaur ikisiko deu ze material mota ezberdin dazkedeun, da horren arabera nola aukera uleike deun guri zein dan egokinek guretzako. Ze hau planotan da bezala da. Normalin ez da oten plano bat perfektu dana, pixket egokitu berdeuna da, zein dan egokixena gure egunerokotasun hortako. Orduan, hasiera baten gexena ezautuko deuna da marmole hauek. Azkenin gure amak eta gexen bat seguramente etxietan olako dituzte. Azkenin marmole hauek asko ipintzezien, baino egixe da mantxakiko, betire porozuek dizela, eta orduan mantxa hosek azaldu leikeela, eta debiliade puntu hori dugu, eta orduan raiatzeko tare ez di egokinek. Orduan gaur egunin Kosentinok, eta azke aukera ezberdinek, eta alde batetik duko intuzkek Silestone eta Dekton. Zein da diferentzixe? Bisek die gainazal mineral kompakto batzuk. Aldatzena da kompaktatzeko erie. Silestone dago konpaktauta resina bitartez. En cambio, Dektona dago konpaktauta berue eta presiso bitartez. Atzenien intentatzen egizena da, harri naturalak bezala ez, denboriekin nola jundizen presio eta bero horrekin konpaktatzen, hori ikie era artifizial batean. Atzenien harri naturalen karakteristika horiek lortu alizeteko. Zein da gero diferentzixe? Pixket poroziade punto minimoa taukela Silestonek, baino beti ondo garbioa izango deu. En cambio, Dektonak zero poroziade daukera horta. Diferentzi punto bat baitara izen laikena da, Dektonak daukela atzen izango deu kristelan efektu hori, da oso gogorra, baino kolpea pixket debilo izen laike, kristelak bezala. Orduan, badibidez fregaderako zonatan, hor gehatzakula, kanto pila bat, eta fregatzen nahi ganin ez gehala ibiltzen poliki-poliki o kontua hondisekin, hor konbeniko litzeke fregadera gainetiken jartzie Dektonen kasuen. Silestonen kasuen, azpitikene perfecto jarri halko genitun bitartien. Baina, bakoitzek azkenin dauke bere plus o kontrak. Nik hemen aukeratzeako orduan, geixo jungo nitzeke estetika aldetiken. Porque ez da alako ezberdintasunik gaur egunien. Baina estetikan, estetikan noin ikusiko du zehar ezberdintasun azkedu. Estetikoki topolek edo ezberdintasunik handunek, aunque bakoitzek pixkedazken bere modelo ezberdinek, izango litzekena da, Silestonen kasuen, betak iteula, koitik azita beraino, eta Dektonen moztuta, zaiatzeie, harri itxura hori emateko, bai eukitzeko olako granula txiki bat, baino moztuko genuen da beta atengo aitzak ez genuke ikusiko beta hori, ez harri naturalin gertatzean beta hori ezingo genuke lortu. Baino, batek Silestonen harri naturalan beta hori lortu aldan arren, egixea Dektonek impresiso bat izen da, gainetiken izango dugu, gainetik imprimiukoa genuen bezala izen da, aukera askoz gexo azkela, akabauetan. Orduan, pixket bakoitza azke bere punto fuertik eta zeak. Baina, atzenin izan dakoen, nik aukera uko nuke gexo, diseinu aldetiken itzein da, gustatzakun diseinu zein dan gexo bisitatiken. Zer ez da balako diferentziken. Eta hainez hauzik eula, Silestone eta Dektonek dazkeben ezaugarrixek, urrengo gauzi aukeratzeko genukena izango zan nahi deun. Suede o brillo. Azenien mate o brillo izango litzekena.
azkenin behitu ikustuzten bezala, dauzke deu, material barruen aukera ezberdinek. Eta honek ez diu bakarriken eraingo estetikan, honek eraingo higu baitare ukimenien. Ze azkenin, gauz bat ikutu eta ikutu ibiko gana, orduan, importante irutzat oso entzimera bat aukerata zuztenin, ez bakarri fijatzie zein dan estetika aukeratazuzna, o ze ezaugarri azken, ze ikusi duzte gaur egunin ezaugarrisek gerota orokorro dizela, otanake nahiko antzeku dazkebela. Ni asko fijauko nintzen ze takto daukeben. Ze atzenien egunerokotasunin batzu die pelo, beste batzuk die goxuo, atzenien ikusten junberko deu, zer dan guri gexena guztatuzako. Oinarte ikusitxeun bi entzimerak, bai zileston eta bai dekton, die fabrikazio prozesu baten bitartez sortuteko entzimerak. Baina niri guztokonak die naturalak. Urrengo bideon azalduko izat zeba. Hau, Pamaia, eta egia esan, asko ikasten egia zuekin, eta gaur ikasi dugu materialei buruz, eta badakit gero ere bai, berrio zatozela gurena, erreportaiakin, eta gero bagoaz, hola, benetako harriakin. Ikasten jarraituko dugu. Gurean jarraitzeko, inbiar deuna da, hemen, behitu, hau, ontzen daude, baitzu belarra gatza eta piperra eta bota jotela, baina guain, buelta bat emango jet. Nola ez dauen guztiz sartuta, pixka buelta emango jet, eta berrio gatza eta piperra botako jet, bale? Bueno, hau hola xingoet, hauek sigortuko ditut hemen pixkat, eta baitare pelexilo olio hartuko eta ingoet olio berezi bat, eta zukin behar desuna da, zuritu, bol batea botako deu, hori alko zanin nahi zenuen bezala, Baina zuritu eta birringailuakin birrinduta puretxuain, pasadoria dalin bakazue pasadoretik pasa. Ba, honi gustatzen zaitola, ja, patata, ondo egozita belmeo eta xamurra, sardezkakin zanpatu eta hola testura goxoa gelditzia. Bale, oso ondo. Bale, orduan, hoi zuritu, labana hor dakazun, bertara bota, eta gero bertan, sardezka batekin, zanpatzen juntezea. Eta dena zanpatuta dakaunean, gatzan puntua jartzen deu, eta botatzen dio gazta maskarponia, bale? Eta bukaran txokolatia. Bueno, honekin jarraituko nik, eta kontatu behar duzu, nun ikasten da nahin beste kafeai buruz. Hemen badao formatzeko lekoik, bueno, lehen esan dezu bezala, kanpoa eta desientatea behar izan dezu. Bai, azkenan nik hasiera batez, gradu amaierako lana gatik, kafearen munduan sartu nintzen, Kanadara joan nintzen ikastera pixka kafearen buruz, deskafeinatua berez izan zen. Kanadan ez hotzegi ez aldu itenan, oso kafe saliak dira. Uda pasaunen eta oso txarto, hemen baino txarra. Bai, Bai. Eta bertara joan nintzen deskafeinatu planta batera, eta bertan eman sostien aukera ikasteko kafeari buruz, eta guztain jaten. Baina, klaro, hor dana etzan gelditxu. Eta nola, deskafeinatuan planta batea, Bai. Eta nolako esan hori, nolako esan, haundilla? Swiss Water deskafeinatuaren prozesua ikasi nauen bertan, kalitateko departamentuan, egon nintzen, egunero katatzen genuen 13 bat muestra kafe ezberdinena. Dana saltak atako zinaten handigan, ose. Errepikatu, azkenean, alteratu. Baina, deskafeinatuakin bastante ekilibratitxe zen, Baina, hor hasi nintzen ere lehengoko pausak egiten. Eta, berez, eman zuztien, aukera hori ikasteko kafearen kata, gero joan nintzen Burdeosera hortik beraiekin lan egitera pixka merkatua zabaltzeko, orduan, komertzial lanak, marketing lanak ere egin nitxun ordan pixkat. Ez bakarrik jakitzea nola katatu kafea, baina baizik eta industria nola funtzionatzen duen, ez? Eta gero horrek eman sostan aukera hainbat kurtso egiteko, espezialitateko kafearen asoziazio bat dago, eta horren bidez... Nun dago elkarte hori? Elkarte hau Estatu Batuetan sortu zen, eta bai Londresen daude biak, eta beraiek ofrezi diruten dute hainbat kurtso ezberdin. Bai barista kurtsoak, sensorialitate kurtsoak, kafe berdea nola aztertu ere kurtsoak, eta pixkat danetarik topatu dituz, orduan bane hasi nintzen, lehendoko biziko sensoriala. Ber nola ekatatzen den kafe baina, klaro, kafe bat dastatzeko eta jakitzeko nola funtzionatzen zen duen, aromak ere landu behar ditugu sabore basikoa, dultzea, azidotasuna, gatza, nola... konzentrazio ezberdinetan. Arritu zizuna, ze gauza topatzen hasi zinen hor kafian, zatezunla honek ni pentsatzen nuen ez duela existitu egiten. Azkenean, ni joan nintzen Vancouverrera eta
bertan azkenean espezialitateko kafe askoz ere desarrollatua osauen. Orduan ni hasi nintzen ikusten salan mundu bat ostras, ni hau ez nen ezagutzen. Ez, eta kuriosidadia, ez? Eta, ostras, eta gainera, kafeak dauko gauza hon bat sozializatzeko puntori daukaguna kultura guztietan, ez? Bai itxartzeko, sozializatzeko kafetxoa atatzen dugu eta ipintzen gare egunera. Azkenan dauko punto komun asko, eta orduan jende asko ezagutzen dozu kafearen bitartez, ez? Eta hori guzta jaten, oso pertsonaren edo sozializatzeko puntu hori oso finkua dela. Eta, bueno, hasi nintzen poliki-poliki, batzutan ez dakitzu nola joango jatzun bizitza, baina, bueno, esanen, hemen dinoia, momentuz. Baina, ja gaztetatik aneo, hasi zinen nien zure sukaldaritza ikasten, ja bazen eukin hemen bukatuko zendula, o hau gero topatu zendula? A ber, ni beti da ni banekixen sukaldari ez nintzela izango. Beste zoze argitxu behar nioen. Baina, jatia asko gustatzen jaten. Orduen, eta esagutzia bebai kultura ezberdinak. Hasiera baten, joaten zare, hainbat zona ezberdinetatik pasatzen, pasteleria, panaderia, sukaldea, sala, eta ikusinen, pasteleria, panaderian, hor zauela niretako toki bat hasiera batean. Okindegietako lana asko gustatzen jaten, ogisa itxia bebai, eta esanan, zergatik... Zoze bizila da azkenian ez da? Hori gureta, ikasi, eta espezializatu hasiera baten. Lehengoko 3 urtia berez, okindegietan eta egon nintzen praktikak egiten, eta egisa da mantentzen du nire etxeko ogia jaten den ogia guztian egiten dut. Masa madreakin, eta baina esanen azkeneko urtian, unibertsitateak ematen duzta oportunitate bat, eta aprobetxatzea nahi dut, eta beste zehose ikasi. Niri asko gustatzen jaten ardauak dastatzia eta deskribitzia. Eta zanen, ni naho zoze horren inguruan itxia. Eta orduan, ez dakit, andereño baten bidez eta urten zan proiektua Kanadarako, eta horra joan nintzen. Sorpresas izan zan, esate batako. Ez dakit, ez da sorpresa. Eta nola ditu duzu hainbesteko maitasuna? Zubai kafetera zinean, egunero hartzen duen kafia eta hola? Ni hasi nintzen hartzen kafia, batxillergoan, pixka eta adiegoteko lehengo korduetan, ze azkenean... Lota gote zinean. Bai. Eta etxean, por ejemplo, gu kultura geukan mezklatzeko erdi atxikoria, erdi kafea. Vale, hemen garai baten dituzan bezala, ez da? Suzedaneo bezala hartu zan, eta amak etxean beti horrela. Eta, baina, klaro, momentu hortan ez daukatzuk jakituria hori, ez azkenia ez dakitzu nola dastatu behar duen kafeon batek, ez ebez, orduan, ni batez ere itxartzeko erabiltzenen, ez? Momentu horretan. Eta, hori... Eta adibidez, kafiana, guen gaur egun hainbeste bakizuen beste influencer, eta hainbeste moda daude, eta aragila bakarri jan berdala, bestia bakarri barazki jan berdiala, bestiak gozaltzeko ez dakize bakarri, eta gaur batzuk entzutitu ni bai kafia ezinbestekoa dela, oso propiedade asko da eskala osonak, eta beste batzuk ez dela hartu bihar. Azkenean da, depende, osasuna garrantzitsua da, eta hipertensioa baldin badaukagu, edo kolesterola, ez da komenigarri be, anemia baldin badaukagu, besta ez da komenigarri, baina egia esan, ez baldin badaukotzu arazorik, jakitzen baldin badozuk... Kafetxo bat, obi hartzearen ez da izula... Ez da... Onuragarria izan laikaila, ez da? Onuragarria, antioxidante ona dituelako, eta, ematen dutzulako, bizitasun hori pixkat... kafeina daukalako, ez, pixkat aktibatu itxen zaitxu. Baina, kontua baldin bada, problema baldin badaukagu kafeinarekin, deskafeinatuaren opzioa beba daukagu, deskafeinatu naturalak lortzeko, hau da, Swiss Waterra, ni bertan egon nintzen lanian. Eta ze hartu berko genuen, goizian aurrenen orduan jaikita askar, hori ondo iten dugu, hobeto da lasai ez natu eta berandu xio hartu? Ni, lehen da biziko tragua, albadote ekidin eta hartu urtxo bat, eta gero, pixkat orduet eta gero gozaduta gero hartzia kafetxo bat, hobeto, gorputzak eskartuko dutzu pixkat, bai. Zeren azkenean kafea, beti eukin dugu tabu hori azidotasuna, ez? Zela izagar da azidua. Ez, baina kafea berez oso azidua da, orduan... Biotzerrek eta horrek eta... Joaten bagare, tripa utzik eta kafe bat hartzen, igual batzutan, mina alguzkuin tripan, ez? Gaina, hoi da, biotzerri antzako eta esaten dugu da...
ze hartu, zumo laranja, ra, geho kafia, ra, eta geho kruasana, ra, eta geho normala, bioterri hokitzia, Kombo bada. Bai, kombo bada. Bueno, launak, hemen txe, behitu, Hau esigortu ditut, nahi dut pixkat ostutzia, zeatik ostutzen dianien erresago birrintzen dia, hemen papilla inden nik hemen behitu, Zeakin, perexila eta gatza pixkatekin. Eta hengo duguna Amaia Eliasena jungo gea berriro. Guain, ikasteagoaz, guain benetako materialekin, eta gueltako nagoa ese proiektu, pure patata bukatu, eta platera eratuko dugu. Guain txigau de gueltan. Esan dizuten bezala nire guztokonak die entzimera naturalak. Hauek die zensa kolekzizue. Zensa azkenin da, daukeben tratamentu bat. Tratamentu honek iteuna da, porosiade hori kendu itio, harri naturalai. Kedila batzuk granituk eta besti kuartita, kaso hori ez kuartita bat izango litzeke, zukaldien, zukaldeko entzimera bezala, erabilgarri izenteko. Dekton da zilestone baten artin igual, ezberdintzie oso zaien arren, behietatik natural batea oso erreza da desberdintzie. Ze naturalak fijatze baldin mazeate, beta hau dana barrure sartzea, sakonera punto hori dauketa, garbi ikustea naturala dala. Eta azkenien estetikoki imati horrek niretzako beste realidade punto bat, Azkenien bestie, piatzea plano, eta hone dauke 3D o sakonera punto hori niri asko gustatatena. Eta gero, ulertu berda hor die, hau naturala dala eta ez dala fabrikauta, orduan, honek beti baita eukiko ditula, beta batzuk igual daukebela testura punto bat, o imperfekzio batzu azkela, egurre dauke deunin bezala, egurrek azkenin da azke, egurren begixek, egurren imperfekziuk, hau azkenin berdine da, Material natural danak eukiko beti imperfekzio punto hori. Niretzako hori da politena, azkenin hona etortzen aizen bakoitzien bezero batekin, beti igual material iguela aukera barrene, beti piezi diferenti zengoa, beti eukiko zerbait ezberdine, bete hau ezberdin bat, beti betak ezberdinek izango tonu ere bai, orduan oso garrantzitsu da, material natural bat aukeratze baldin mauzte, etortzie, ikutzie, bez? Eta ezauti zein nahi duzten zuentzako, baina baitare ikustie zein dan piezi, eta piezako zezati nahiko deun. Ze ikuste usten bezala, ez deu pieza oso handixek, eta gu aukera laike deu gure entzimeran, pieza hortako zezati nahi deun. Bitxikeri bezala, zenzako erreferentzi batzutan, erabili alditeu gure zukaldeko lanpara bat bezala. Argiztaperan parte. Baitu hemen sartze dugu linterna bat ikusteko pixkatzuek nola gerauko zan efektu, ez? Eta azkenien, entzimera behori bihurtuko zitzekun gure zukaldeko argiztaperan parte, eta igual entzimeri behar dan nahi geixi gerau leiken arren, imaginau, jarri leike dugu frontala, eta LED bat jarri berrien, zain hori baten, o zerbait olako espazio baten, azkenien argiztapena etorri laike, entzimerin atzetiken sortu olako lanpara beresi hau. Hemen garbi ikustea, bisek tak majala dieta, bat mat eta besti brillo izen arrene, garbi ikustea nola betak eta tonuen ze diferentzez ikustean pieza batetiken bestea. Horratiken oso garrantzitsu da, pieza natural bat aukeratze du momentun, argazki bidez badare, piezie ikustie. Ze azkenien batetik bestea, sorpresa bat aiauleik ezaku bestela, eta beti bakoitze azke bere imperfekzio, bere gauzek, eta orduan importanti da, ikustie piezie. Beitu, hemen gaude zenza entzimera baten aurrien, hau justua Black Beauty. Atzein hau di harri naturalak da, harri bitxik eske die oso beresik danak, ez? Da bakoitzek bere ezaugarretxekin esan deun bezala. Baina, zenza da atzenin dauken bukaera hori, lehenu esan deun bezala, babesteko. Eta ikusteko zenza horrek nola lan haiteun, tratamentu horrek nola lan haiteun, hemen dazketnik bi tarrotxo baten dauke deu. Ondarra normala, eta bestin dauke deu, ondarra zenza material hori botata. Orduan, ni botako hemen entzimeran pixket, bixetatiken. Baitu, hemen dauket bat, hau izango litzeke normala. Eta gero hemen, botakoet zenza tratamentu daukena. Ure botatze xounin, ikusiko deu, ze ezberdintasun daun bata eta bestin arti. Ondar normalai, ure botatze xou momentun, ure iteu xurgau. Baina, nik zenza ondarrai botatze baldin masot ure, behitu ze gertatzean, gainin geratzea, eta ure gaina eitea, bitu pixket zenza tratamentu horrekin, eta azken gehatzea hor
tantatxu bezala gainen, ze ez dizola atzen barrure juten. Eta atzerin horrek iteuna da mantxaik ez azaltzi, ze barrure ezin da jun likidoiken kanpun geratzezakutana. Eta behitu ezberdintasune. Bueno, Joseba, esperet asko ikisi ez dela gaurko hontan entzimerai buruz, eta hurrena etorriko goa barne izinuko aholku gexokin, bitxertin badakizte Amai Estudioko sare sozialetan gaudela, eta hurrena berriz ikuste da. Eskerrik asko! Ai, Amaia, eskerrik asko, eta ea, noiz aldatu behar deun Maia. Nik ustetu dara ontan aldatu behar deula, hurrengo denboraldiako. Adiongo, haber sekartzei guen. Bueno, besarka da hondi bat. Gurean jarraitzeko, hemen inbiarezuna da patata ondo da gau txiki-txikita garbi, berta bota gatza piperra eta mascarponia, bale? Eta nik hemen inbiarretena da, beitu olio, tanto bat bota bertara, zutara, energia pixkat emango jot, eta inbiar deuna da, txerrilla, martxan jarri, bale? A ber, bat, platertxo bat iteko, hiru pusketak inola, miusten ego izango gala. Bale, oso ondo, hau martxan dakau, eta gero zuku pixka bere bai botatzen jungo gea, Epa, dantzan hasi zaiguta hau. Lasai. Bueno, eta hemen, bak zizue, perexila dakat, eta frutu lehorra botako ditut, birrintzen juteko, eta olio berexi bat prestatzeko. Bueno, Ainoa, zein dia mundu mailan, bueno, hemen bestela, hola, kafe berexienak edo preziatuenak? Jo, orain, kafearen munduan edozein jatorri izaleike oso preziatu, baina badaukagu pixkat jatorritatik zentratzen bagara, Etiopiako kafeak oso preziatua dira, Indonesiakoak ere, baita Kolombiako kafeak, baina aurkitzu leike dugu kafe oso espezialak edozein jatorritan. Egia esan, badaude barietate oso exotikoak eta mundu mailan asko ezagutzen direnak eta bere prezioa ere oso altua dela, geixa, bezala. Txokolatian da arduan da bezala kupasak ere bai dira, igual origen bakarrakin baino kupasak gehiago betentzen digue agua igual, edo ez? Egia esan, da mezkla bat, hau da, barietatea, hau da, por ejemplo, geixa barietatea oso exotikoa da eta oso ezaguna da mundu mailan, eta horri fermentazio ezberdin bat ematen baldin badego, esperimentala, fermentatzen baldin badugu lebadurekin, orain oso modan jarri dela. Horrek ematen dio kafeari ezberdintasun bat normalean ez duguna aurkitzen, ez? Eta horrek kafea orain asko eramaten dira. Ni nekane baina adibidez, guri txokolate bat ekartzen digu eguain, kistona. Da hola, fermentatzeko garaien platanuen azalakin fermentatzen dira. Eta kafeekin gertatzen dare bai? Bai, izan alda. Eta txokolatia, platano zapore batekin, ez daka platanoik, baina kriston zaporia daka. Azkenean ze pasatzen jako kafiai, absorbiruten dau aroma guztiak, higroskopikoa da. Azkenean gu, por ejemplo, etxe baten frigorifikoa usain txarra daukagu. Kafe pixka jartzen dugu eta dana hartzen dugu. Orduan fermentazioetan maseratzen baldin badugu frutekin, edo zer gauzakin, bere zaporeak atarako dau. Azkenean kafeak koipia ez daka, no? Koipia gutxi daka. Badauka, bai. Txokolatiak mordoa daka, eta txokolatia azkenean koipiak dira rapatzen du dena guzaia gehiago, ez da? Azkenean ez da hainbestek kakao bezala, baina badauka bere koipea eta egia esan, por ejemplo, ikusten dugu, guk tuestea oso iluna egiten baldin badugu, kafearen alea ikusiko dugu zelan izerritu egingo duen. Eta hori ja da koipea. Bai. Eta hor ja pasa intzaizuela da? Claro, hori da. Eta oso importantea da puntu hori kontrolatzea, alea be oso polita egoteko, baina bere desarrollo onarekin. Ez egotea ez oso krudo edo ez oso tostaua, ez? Puntxuan alegia, puntxuan, dana bezala bizitzan, Hori da. Bueno, a ber, gukonei puntxua harrapatu joan. A ber, nik uste tinda dazkaula. Beitu hemen, kakao pixka botako jo. Mascarpone dun patata pure honei. Vale. Horrelaz, Hemen dikan jarriko ditugu brotxetatxuak adidez horrelaz, Bat. Usaino dena dauka, Usaia harra, atea zaiona, Vale. Horrela. Gero behitu, mendikan harrapatzeko, zaporeke bai. Oen gotena pixka gota honea. Pixkat, Nola hor da murriztuta dauden zaporeke bai. Oen lehenko deu. Eta hemen murriztutako hauek harrapatuko ditugu gainetikan botatzeko.
kafe. Eta hoi gutxi balitz, hemen prestatu deunare bai, botako jau. Bueno, eskerrik asko etortzeatik, Zeuei. Urren urtean eadi ongo beha zure reportea gehiago entzuteko, eta ikasten jarraitzeko. Eta hemen jendia izan nahi badiozu nun alduten lortu kafe honak eta zuri kaso iteko eta bakite txainotan abialtzituzula, oain da garaia, esan, nun bilatuko zaituzten. Guri topauko guzkuzu Gasteizen, Salburuako zonan, eta Traiko Firrostesen beti bai formakuntza edo bai kafe honak aurkitzeko, hor egongo gara zeuei rekomendazio bienak emateko. Ikusiko zuen, Ainoakin beti aurrea, eta txian kafe honena. Bueno, launak, hemen txerri azpizuna tiramisuerara. Eskerrik asko etortzeatik, eta montxe hau jango deu, teo kafetxo hartuko, ez da? Claro.